Martxoan udaberria, apirila, maiatza, ekainean ordatu uda, ustaia, abostua, irailean dugu udazkena, urria, azaroa, abenduan sartzen da negua, udaberrian bizia pizten da. Bakar guztiak lorez jazten dira, Irribarrea zure gorputzean darda. Udan pozik deno plisti-plasta, zeru osoa islatzen da uretan. bere handia bazter guztietan eta urtea amabia bete ditu, lau urtaro dira, alai pasatzeko zure ondoan. Amabia bete dira, lau urtaro ditu, zure ondoan elkarrekin. Urtarria, otsaila, martxo aldera aste santua, apirila.